Bueno, itzuri politiak gu ez, aurretik, nahiko zabalik gelitzen da azkeneko eta bat pixia aldatu duelako, baina bueno, talde politiak ingatuz eta egizten dago gotxu bai. Zein da zuen plana, generalera joan edo etapaz etapa joan? Bueno, ere kasuan azkenean etapaz etapa, baina bueno, bai dago egun rimasor generalea behi da, asike bueno, berekin pixkat atentuen marko deu, eta gero ba, aukera dauzkunen, ba, aprobetxatzen saio. Vale, esker. Vale.